Hona hemen Fundación Onzeren Portalento Digital Esenciales programa zure trebetasun digitalak hobe ditzazun. Mundu digitalean mugikorretik murgildu nahi? Digitalizatu eta menderatu mugikorren mundua Fundación Onzeren ikastaro presentziala da, desgaitasunen bat duten pertsonei bereziki bideratua. 8 orduko trebakuntza honi esker, gailu mugikorrek eskaintzen dituzten aukera guztiak aprobetxatzeko tresnak eskura edukiko dituzu. Gauza ugari ikasiko dituzu, interneten erabilera seguruaren eta posta elektronikoen konfigurazioaren moduko oinarrizko kontzeptuetatik zure enplegagarritasuna eta sare sozialetan duzun profil profesionala hobetzeko modura. Hona hemen ikastaroaren edukiak. Interneterako konexioa mugikorrean. Internetetik nabigatzea, posta elektronikoko kontua sortzea, eta posta elektronikoaren oinarrizko kudeaketa. Ikastaro honi esker, mugikor edo tabletatik tresna digitalak hobe erabiltzen ikasteaz gain, pertsonal zein profesionalki garatzeko bide berriak ere ezagutuko dituzu. Hobe itzazu zure trebetasun digitalak, digitalizatu eta menderatu mugikorren mundua ikastaroari esker. Emantzazu izena. Deitu 9-1-3-2-7-6060 telefono zenbakira eta izan zaitez gizarte konektatu eta inklusiboagorako aldaketaren parte. Red.esek sustatutako Generación D ekimeneko jarduketa. Fundación Onzeren laguntzarekin. Honek finantzatua. Espainiako gobernua berreskuratze planaren Europar Batasunaren Next Generation funtsen bidez.